Loiolako San Inazioaren eguna. Ondo etorriak jai egun hau ospatzera. Gipuzkoan eta Bizkaian bizidan Elizak gaur jai handia ospatzen dau. Loiolako San Inazioaren jai nagusia. Evangelioaren zerbitzari adoretsua izan zen. Bihotz barritu ondoren, jainkoaren aintza munduan zabaltzea izan zen bere ekintza nagusia. Elizkizun honetan, Inazio jangoikoaren deiari emon eutzon erantzuna gogoratuko dugu. Eta jangoikoari eskerrak emongo deutzaguz, gizon honen doai ederra egin deuskulako. Hasi daigun ba, jangoikoari dagokion gorespen eta esker otoitzak eginik. Elkarten gara, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi Zeinideok, autor daiguzan gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezan. Jesus jauna, bihotz urratua salbatzera bialdua, Jesus jauna, pekatari egitera etorria, Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko Aitaren eskumaldean zaituguna, erruki dakigula jainko guzti zaltzua eta gure pekatuak parkaturik eroan gaizala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jainkoari
dakigu notoitz. Hoi Jainko, Loiolako Inazio Santua emon zeutzan eleizari. Zure izenaren aintza gero eta gehiago zabaltzeko. Egizu bera lagun eta ejemplu dogula, lur honetan burruka eginik, lortu daigula garaipen koroa beragaz batera zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizidata gizaldi eta gizaldietan. Lehenengo irakurgaia, Deuteronomia liburutik. Honan berba egin utxon Moisesek herriari. Begira, bizia eta zoriona, heriotza eta zoritzarra jartzen deutxudaz gaur aurrean. Entzuten badozuz gaur nik emoten deutxudazan jaunaren. Zeure jainkoaren aginduak, jauna zeure jainkoa maitatuz. Haren bidean ibiliz eta haren agindu, lege eta erabagiak betez. Biziko zara eta ugarituko eta bedeinkatuko zaitu jaunak zeure jainkoak. Jaubetzan hartzera zoazen lurraldean. Baina zure bihotza okertzen bada, entzuten ez badozu eta jainko arrotzen aurrean auspeztu eta harek gurtzeko tentazioari amore emoten badeutzazu. Gaur iragartzen deutzut guztiz ondatuko zarala, eta ez dozula luzaro iraungo. Jordanez beste aldean jaubetzan hartzera zoazen lurraldean. Zeru lurrei deitzen deutzet gaur zure aurka testigu. Bizia eta heriotza, bedenkazinoa eta madarikazinoa, jartzen deutzudaz aurrean. Zuk eta zure ondorengoek bizi nahi baduzue aukeratu egizu bizia. Jauna, zeure jainkoa maitatuz, haren esana entzunez eta hari lotuz. Horretan dago zure bizia eta hortik datorkizu jaunak zure guraso Abrahami, Isaki eta Jakobi zin eginez agindutako lurraldean luzaro bizitzeko ahalbidean. Jaunak esana, ez deutzona, hobedunen bidean ez da bilena, lotzabakoen batzarrean jesartzen ez dana, bestetara jaunaren legean atzegin dauana, gauta egunaren legea usnartzen dauana. Sasoian emoiten dau fruitua, eta gorririki hartzen ez jako, zeregin guztietan ondo doakiko. Haizeak daroan lastoalakoa izango dira, zintzoen bide zain jauna dago eta, gaiztoen bidea barriz ondamendirako.
San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo epistolatik. Zenideok, naiz jan, naiz edan, naiz beste edozer egiten dozuela, egizuedana jainkoaren aintzarako. Ez izan eskandalu, ez juduentzat, ez gentilentzat, ez jainkoaren eleiz alkartearen ere. Ni ere guztiei gauza guztietan atsegin emoten ahalegintzen naiz. Eta ez dut bilatzen neure ona, besteena baino, guztiak salbau daitezan. Izan zaiteze neure antzeko, ni Kristoren antzeko naizen bezala. Jaunak esana. Zaitez eta alaitu, haundia izango da eta zuen saria zeruetan. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Jesusek bakarrik ziarduala otoitzean, ikasleak urreratu jako zan eta galdetu eutzen. Nor nazala dino jenteak? Hareek erantzun eutzoen, batzuk Joan bateatzaila zarala, beste batzuk Elias, beste batzuk berriz antxinako profetaren bat biztudala. Jesusek orduan, eta zuek nor nazala dinozue? Pedro erantzun eutzon, jainkoaren Mesias. Jesusek inori ez esateko agindu eutzen zorrotz, eta esan eutzen gainera ikasleei. Gizonaren semeak asko sufridu beharra dauka. Zeharrek abade buruek eta lege maisuek gaitzezi egingo dabe eta hil. Baina 3. egunien biztu egingo da. Eta hau esan eutzen danei, nire ondoren etorri nahi dauanak egin beio uko bere buruari, hartu behi eguneroko bere kurutzea eta jarrai beiz. Izan be, bere bizia salbau gura dauanak galtu egingo du, baina bere bizia nigaitik galtzen dauanak salbau egingo du. Zertako dau gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen eta ondatzen badau, beraz baten bat, nitazeran nire mezuak losatzen bada, gizonaren semea eta losatu egingo da aretaz, bere aintzaz eta aitaren eta ingeru santuen aintzaz beterik etorriko danean. Jesusek gaineratu eutzen ikaslei, zorionekoak zuen begiak ikusten dabelako, eta zuen belarriak entzuten dabelako. Benetan dinotzuet, profeta eta zintzo askok ikusi nahi izan eban, zuek ikusten dozuena, baina ez eban ikusi, eta zuek entzuten dozuena, baina ez eban entzun. Jaunak esana. Bakea eta ongia guztioi. Gaurko salmoak
irudi eder bat eskaintzin deusku, ur ertzean landatutako zuaitza. Zuaitz bati begiratzen deutzagunean, enborra, adarra edo fruituak ikusten doguz, baina garraintzizuena ez da ikusten, sustraiak. Sustraietan dago zuaitzaren bizitza osoa. Holan izan zan be San Ignazio. Gaur, miresten doguz bere bizitzako fruituak, gogo jardunak, Jesusen lagundia eta leizari emondako zerbitzu handia. Baina fruitu horrek ez ziran egun baten sortu. Sustraiak Loiolan hasi ziran bere bizitza gelditu zanean. Han ikasi eban Kristoagan sustraitzen. Horregaitik esaten deusku gaur Moisesek, aukeratu bizitza, eta Paulok, dana egin jainkoaren aintzarako. Jesusek be itauntzen deusku, zuen ustez nor naz ni? Galdera horren erantzunak erabakitzen dau non landatzen dugun geure bizitza. Gaur, geure buruari galdetu geinkio, non daukadaz nire bizitzako sustraiak? Urteak igaroten dira, osasuna aldatu egiten da, indarrak bek gitxitu, baina Kristoagan sustraituta dagoanak beti emoten dau fruitua. Bakoitzak bere sasoian. San Ignaziok bere bizitzagaz erakutsi euskun bide hau dala. Sustraiak jainkoaren maitasunean, fruituak haren aintzarako. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari hasieran zen bezala, orain eta beti, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Sinistre
Zeinideok, dakigun graziaren iturria da Jaungoikoaren aurkira eta egin deiogun otoitz eleizaren eta munduaren beharrezinen alde. Eleizaren alde, eta batez ere, Gipuzkoako eta Bizkaiko eleizaren alde. Gaurko gizon emakumeentzat salbamenerako bide izan daiken. Eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dautzegun. Jesusen lagundiaren alde eta erlijioso guztien alde. Jesusi urragotik jarraitzeko adorea eta goi laguntza izan dagi esan. Eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dautzegun. Nekeetan, bazterturik eta gizarteak zapusturik direnen alde. Fededunen laguntza, batez ere horrelakoentzat izan daiken. Eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dautzegun. Elezkizun honetan alkartuta gagozan guztion alde. San Inazioren antzera, gauza guztietan Jaungoikoaren aintzarik handiena bilatu daigun. Eskatu daiogun jaunari. Entzun jauna, eskatzen dautzegun. Entzun egizuz jauna gure eskariak eta emoi guzu santu izateko behar duguna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotza. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak emotea, jauna aita guzti santu, jainkoal guztidun betikorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zeure santuen fede autormen ederraz, indarbarria emoten deutzazu beti zeure leizari, eta argiro erakusten guri zeure maitasuna.
Zure salbazio asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten deuzku eta euren otoitzak laguntze. Horregaitik, geuk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu, jauna, poz betean kantari. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizuz bada santo giardaunek zeure espiritua izuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezan guretzat. Berak saldu ebenean eta bere gogoz kurutzera joiala, ogiarretu eta eskerrak emonez, zatitu eban eta bere ikasle emon eutzen ezanez. Arretu eizu eta jan guztio kontatik, hau neure gorputza data, zuentzat emongo dana. Era berean afalondoan ekaliz harturik, barriz ere eskerrak emonez, berikasle emon eutzen ezanez. Arretu eizu eta edan guztio kontatik, hau neure odolaren kaliza data. Itun barri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak parkatzeko izuriko dana. Egizue hau neure oroigarri. Sinismenaren misterioa.
Horregaiti jauna, zure semearen eriotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen deutzuguz, zuri eskerrak emonez altaran zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen deutzugu, Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gai izala. Izan gogoan jauna, mundu guztian salbadurik dagoan zeure leizea. Ero bai zu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Joseba gure gotzainarekin, eta eleiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere, hartu egizu zeure arpegiaren argitan. Errokizak iguzarren guk guztiok betiko bizitza jaritzi daigun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Loyolako Ignazio Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diran santuekin, eurekin batera goratu zaigu San Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraituz, bildur bari kanta dagigu. Gure Gizoz jaunagaz guztietatik, emoi guzu bakea gure gonotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezan, eta ez dualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko dan, zain gabozala. Jesukristo gure jauna zeuk esana da apostuluei. Bakea izten dutzuen nire bakea emotu. Begira zeure leizaren sinizmenari eta ez gure pekatuei. Eta zeure gogoanez, emoiu zue leizari bakea mon batasuna. Errege bizi zara eta gizaldietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Emoio zue bakea alkarri.
Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen dauana. Zoriontzuak, jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez nazinozu niretzea sartzeko, baina zazuiz bat eta osatuko naz.
Egin dakigun otoitz. Jauna, Loiolako Iñazu santuaren jai honetan, zuri eskerrak emoteko eskaini deitzugun gorespen opariak. Eroan gaizala betiaren zure handitasun aintzazua gorestera. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bere inkatu zagiezala jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoaze jaunaren bakean. Zorizonak eta egun polite.